Larun batean Gernikak Hernaniren aurka jolastu zuen urrezko kopako bigarren faseko lehen jardunaldian. Iazko txapelduna, aurtengo lehen faseko irabazaren kontra, ondarrez betetako zelaian. Gernikak esakea eginda, Hernani baloiarekin jokatzen hasi zen. Mutilek eskura jokatzea erabaki zuten. Aurrelarien bitartez defentsa ondo finkatu ondoren baloia 3 laurdenei eman zieten. Iraitz Garmendiak baloia jaso eta ostiko motz bat jo zuen defentsaren gainetik aurrera egiteko, baina azken pasean huts egin zuen. Garmendiak defentsaren presio ikusitan buruz gaine jokatzea erabaki zuen eta baita baloia berreskuratu ere. Hernanik jabetza ondo mantendu zuen eta Gernikaren 22 barruan berriro hankarekin jokatu zuen defentsa ezustean harrapatzeko. Negrillo Gernikarrak lo hartu zuen eta Iraitz Garmendia Hernaniarra entsegua lortzeko zorian egon zen. Zelaia asko zabalduz egaleraino ireki zuten baloia zuloa topatzeko asmoz. Olanok jaso zuen baloia, baina honi ere alde egin zion esku artetik entsegutik 10 metrora. Jimenezek Gernikako entrenatzaileak adi-adi jarraitzen zuen neurketa. Hernanik berriro ekin zion erasoari, aurrelariak asko ari ziren gerturatzen entsegura eta pelaz atera zen baloiarekin defentsa hausteko asmoz. Mutileke arazoak zituzten uztartzetik baloia ateratzeko, baina aurrez egindako zigor kolpe bat adierazi zuen epaileak. Aurrelariekin defentsa gainditu ezin zutenez, hurrengo jabetza 3 laurdenekin jokatu zuten Hernaniarrak. Berriro defentsan zuloa bilatu nahirik sartu ziren entsegutik 5 metrora geldituz. Gernika bikain ari zen defentsan ordea. Hernanik beste zigor kolpe bat lortu zuen, baina oraingoan ere punturik gabe irten ziren gipuzkoarrak. Eta orduan Gernikaren erantzuna hasi zen. Amorrek hartu zen baloia eta honek gaizki kokatua zegoen defentsa baliotu zuen aurrera egiteko. Hala ere, Hernaniarrek plakatzea lortu zuten. Laguntzarik etzen heldu eta Gernikako erdilariak baloia askatu ez zuenez, zigor kolpea Hernaniren alde. Iraitz Garmendiak hartu zen ostikoa jotzeko ardura, baina gaizki jo zion baloiari. Zelaiaren egoerak ere izango zuen zeresana, eta etzen makilen artetik igaro. Gernikarrek jaso zuten eta zuzenean bidali zuten baloia zelaitik kanpora lehen zateari amaiera emateko. 40 minutu eta puntu bakar bat ere ez, zelaiaren egoerak erasoa asko baldintzitu zuen larun batean. Hutsean eman zitzaion beraz bigarren zatiari hasiera eta Gernikak jaso zuen baloia. Bizkaitarrek gogor ekin zioten erasoari eta Hernaniarrak arazotan zeuden. Oier Garmendiak pase harrapatu zuen kontraerasoari ekinez. 30 metro egin behar izan zituen gipuzkoarrak, baina zelaiaren egoera txarrak ez zion abiadura handia hartzen utzi, eta Gernikarrek metro eskas baten faltan atera zuten zelaitik. Oier Garmendiak oso ongi irakurri zuen Gernikarren jokaldia eta pasearen erdian hartu zuen baloia. Korrik hasi zenean, entsegua lortuko zuela zirudien, baina bere buruan konfidantza falta izan zitzaion azken defentsari aurre egiteko. Xabi Urrutiak atera zuen zelaitik. Berriro ere bizkaitarrak hasi ziren erasoan, uztartze irikitik 3 laurdenek jaso zuten baloia. Solernok gurutze egin zuen Urrutiarekin eta honek ederki apurtu zuen Hernaniarren defentsa. Hala ere, Hernaniko atzelariak ondo plakatu zuen Gernikarra eta honek laguntza gutxi zuenez baloia askatu behar izan zuen. Apezetxea atzelariak ederki plakatu zuen Urrutia. Egoera horretatik, Gernikak atera zezaken etekinik handiena. Uztartze irikitik baloia zabalduta Amorrek jaso zuen. Argentinarrak erritmo aldaketa bizia du eta defentsa apurtzea lortu zuen. Apezetxeak berriro izugarrizko plakaketa egin zuen orduan, baina jokaldiarik jarraipena eman zuten basurdek, ondoren baloiak irrist egin zen arren. Hernaniarrek zigor kolpe bat egin zuten eta etxeko jokalariek bizkor atera zuten. Solerno oso argi ibili zen hor eta Amorri eman zion baloia. Amorrek berriro ere potentzia erakutsi zuen defentsa apurtzeko eta oraingo honetan Gernikako jokalariak entsegua lortu zuen markagailua zabalduz. Solernok ez zion denborarik eman Hernaniren defentsari eta berak lehendabizi eta Amorrek ondoren metro asko irabazi zituzten. Amorrek 2 defentsa zituen aurrean, baina bien artetik igaro zen. Kasadok Amor plakatzea lortu zuen, baina entsegugunearen barruan eta 7 eta 0 jarri ziren aurretik etxekoak. Transformazioa Karrolen eskutik iritsi zen. Gernikak erasoan jarraitu zuen eta nabaria zen Hernaniarren nekea. Alboko saketik baloia Zabaloiri eman zioten. Gernikako jokalariak indar erakustaldi ikeragarria egin zuen Hernaniarren artetik igarota.
Gipuzkoarrek kostata, baina gelditzea lortu zuten, hori bai, baloia berreskuratu gabe. Uztartzerikitik Solernok eskatu zuen baloia eta drop saiakera egin zuen, baina oso zaila zen dropa zelaia nola zegoen ikusita. Hala ere, abantailarekin ari ziren jokatzen eta zigor kolpea adierazi zuen epaileak etxekoen alde. Berriro ere Karolek hartu zuen jaurtitzeko ardura eta oraingoan ere ez zuen huts egin. 10 eta huts bizkaitarrak aurretik. Partida amaitzeko 5 minutu inguru geratzen ziren. Hernanik zigor kolpea eskura jokatu zuen oraindik amore eman gabe. Hankarekin jokatu eta presioa Gernikaren zelaira eraman zuen talde gipuzkoarrak. Gernikako jokalariak huts egin zuen, baina Hernanikoak ere ez zuen baloia hartzen asmatu. Eta azkeneko jokaldi honekin eman zitzaion amaiera partida benetan gogor horri. Zelaiaren egoera ikusita ondo aritu ziren bi taldeak defentsako lanean, izugarrizko lana eginaz bai bizkaitarrak zein gipuzkoarrak ere. Bi taldeek zuten guztia eman zuten eta jokalariek oso nekatuta bukatu zuten. Gernikakoak alai eta Hernanikoak tristeago, baina burua oso goian zutela. Azkenean, 10 eta 0 basurdeak garaie eta lehengo urteko garaipenaren bila jarraituko dute Jimenezen mutilek. Bai, benetan bai, pentsetan genuen hori erreza izango zala, kategoria bateko difentsia da bela, lehen jakingu Hernanik igual politxo ez da bela jolasten, baina pitbulle baino txarra bat izela. Beti hauze zure gainin ez dut txisten jolasten, danaz ikintzen dubie, zela izek normal inguri laguntzezku, baina Hernaniri guztate honezala izan laguntzitzola, azkenin egigerri de partidu oso gorra izan dela. Ez. Baina gero eta gogorra benzaio sartun den bede hundidu, haino gehiago animetan diez, haino gehiago basurtetan debie, zintzara relajo momentu baten bez. Garantzia.